Jainirek zuen arrazoak konpontzen alditu. Nahiko erresa da, deitu eta hitz egin. 70 zentimo minutuko eta zuen bizia aldatuko da. Edo gutienik 7 euro galduko duzue. Zer ote da atal berri hori? Orain deskubrituko duzue gure atal berria Jainire goazen. Bai izan? Jode baietz, tio, eta ez esate zuen lehenko egandeko partiduaz, me kauen, dio, azena arratxaldean. Grabatzen, kaixo, grabatzen gaudela, bai. Bueno, arratxaldeon, nire ikusentzule maiteok. Hemen gaude berriro ere, nire programan, zuen aztiaren programan, inauzu eta Jainire, zuen sorgina, zuen etorkizuna, asmatuko duena. Eta horretarako, deitu behar didazue, deitu zenbaki honetara, deitu nire zutenean, deitu harima bakartiak, deitu harima ez bakartiak ere bai. Maite zaituztetetanik eta hau demostratzeko, deitzen duten lehenengo 10 pertsonak, izango dute sekulako opari bat. Super batidora bat, Gairatu, azpitikan, goitikan, zederra zenbat gauzetarako erabili daitekeen batidua gure purentzat, edo gure bizkotxoen masa prestatzeko, gure batido zein eharra den, Artziana, ezagutzen alduzu Artziana? Haure bai oparitu dezakezuet, deitzen balin badiazue, mesedez, deitu orain, ziur nago, zuen etorkizun urrunean utxunerikan edo sentituko dezutela, ezakizutela nora bideratu zuen bizitzan zer egin, suizidatu ala ez, badeitu nazazue, ni gomendatuko dizuete mendikan danoi, zer egin behar dezuen zuren bizitzarekin, nori bozkatu hurrengo elezioetan, horren besteko alda. Bai, Jainire? Bai, dei bat ote daukatartikan? Bai, Jainire? Bai, nor erizadika? Maite. Bai? Maite. Barkatu? Nola? Maite. Bai, entzuten dizut, nola zara? Maite Urrutiko etxea. Maite Urrutiko etxea, non bizitzara? Urruti bizitzarela? Hernani. Ai, Hernani, zein zoragarrian Hernani, zein ondu pasan nuen lehenko udaran Hernaniko ondartzan benetan, zen martxa eta zegira zegoen bertako txirinduetan. Eskerrik asko, niri ere gustatzen zait asko zurea. Oso polita eta dotorre, zaure. Mil esker, hau, eskerrak eman behar dizkiogu nire estilista maravilloso hauei, eta, beraien lanare bai da, eta nire jarritako guztua pixka bat ere bai, Pentsa? Bai, orduan deitzen dut, eta badaukat arazo bat, aurdun nago, eta nahi nuke alaba bat izan. Eta ja 4 seme ditut, eta orain alaba bat nahi nuke etxeko lanetan laguntzeko. Mutil gehiagi ez da, etxean dena hor desastre bat egin izango zuen eska. Alaba bat nahi duzu izan. Hori gauza zaila izango da, Zur lasai Maite, lasai, nik hemen daukat zure soluzioa. Nik nire karta magikoekin zera asmatuko dut, alaba bat edo seme bat izango te duzun. Ze iruditzen karta hau? Oso polita? Oso polita ez da? Giztona izango da. Eta gainera zaldi baten gainean etorriko da. Hau ez da posible. Nik hau gaur konponduko dizut zuri Maite, baina oso konzentratu egon behar dezu. Ama, zure semea naiz, fetoa, gaixo. Zarima gaiztoa daukan Maite. Kontrolatu altzea, zure fetoarekin hitz egiten jarri zaitut. Alaba bat izango duzu oraintxe bertan. Maite, izan duzu alabatxoa! Eta gainera, partoaren minikan jaso gabe, zer iruditzen zaizu?
bakarrikan honea deitzatikan, eta zori bakarrikan, Ez pentsaztu naizela hau eramango ez duzunik, Alabatxoa eta batidora batera. Baina mierda hogin behar de direre bazteko.